Bazen behin euskal hiri batean. Urduritasuna, Kastineko izenen bateorria. Bazen behin euskal hiri Erakutsi diezaioko munduari zer gertatu zen Gernikan. Abesten, dantzatzen, justizia egitea, Euskaldunon beharra Gernikako harimak. Oroitzapen bizia dira, justizia egiteko modua, gogoratu ongi kasua, zu. Oraindik ez du sinesten. Zenbat hautagai lortuko dugu? 222. Hori zuen zemakia da. Azkar! Banoa. Chill out, baby. Urrean guazu, urduri ez da? Buah, ze gogoak. Bai, ez dakinik egia hona izan den. Beran egiten duzu, bata gutzi behar dit. Behin bakarrik atera zaitu ongitxean beti leku berean trompatzen naiz. Zaudela sai, horatukan klasetan bezala. 223. Mi asker, zuk ere bai. Begira tipo hori. Hango ura. Ezagutzen dudala uste dut. Egia, ez da tarteka parkean egoten. Abai, gurpildun aulkian doan neska batekin egoten dena da. Urbilduko naiz. Barkatu, ezagutzen azaitut. Ez dut uste. 224. Kaixo, maite der naiz. Ez altzara maiz gurpil aulkian doan beste batekin parkean paseatzen egoten? Fejatu garela. Baliteke, arrebarekin sarritan jaten naiz. Ni, Mikel naiz. Zure lehenengo kastina da, ez da? Bai, halako zerbait. Mugi! Izarra iritsi da. Bai, oparitxo bat. Kirosingetuko dizkizuet. Baina nor da hau? Ez, dakizuen nor den! Bera, inoiz ikusiko duzuen izarren artean diziatxuena. Loren artean ederrena. Bera!
da! Txaloak? Txaloak? Ui, nire txanda! Mugirenak! Izarrein ordua iritsi da! Eta zer ekarri zaitu kastinetara? Ba, egia esan, nire mamak eskatu dalako nago hemen. Beno, eta diru iturri bat etxerako ez liteguke gaizki etorriko. Zure amama eskatu dizula? Bai, gure aititezena Gernikako mardaketan hil zen. Badirudi, herriko antzerki taldeak hildakorien horitzapena galdu ez dadin musikal bat prestatu bela. Eta nire mamari ne orkestea idia paregabe iruditu zaio. Beraz zuretzat balio pertsonal bat ere badu. Bai, horregatik eskatu zian musikaleko kastinetan saiakera egitea. Ilusio handia egiten dio. 226. Gustura geratuko nintzatek hitzek, baina nire txanda da. Kakamordoa, Mordo bat, ze polita mamanentzat egiten ari dena. unkigarria. Ziur, horretzaben mordoa ekarriko dizkiola. Senarra horrela gatzea bombardeaketan oso gogorra izanen da. Era bat ados. Hala ere, diru sarrera bat falta izateak harritzen hau. Urasoak langabezian ote. Batek daki. Mutil jatora dirudi, ea papera lortzen duen. Eta eauk ere lortzen dugun. Gertatutakoa gertatuta, beti hemen izango duzu. Gure ametsa lehenago edo berondago lortuko dugu. Ikusiko duzu. Noski. 228. Ai, zure txanda! Hau da gure momentua. Benga, maiteder, primiren egin dezakezu. Lasai egon. Hori, lasai egon. Ezin dut, ea, nola zen abestia? Ah, kakazarra ez egin zait. Arna sartu sakon. Hartu. 229. Nire txanda, hori nire zenbakia da? Ah, ze sorteka eskarra, beno, aliaiak da ez. Agapita iturralde zuloaga eta Maria iturralde zuloaga Gernikan nasto behi gorputzatik neskato erre bat Me identifika ez dina Gernikan
sartu baina nik ez zaitut maitea Mila zazpi beste bat eta ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Ikusi arte Eo, eo Eo, eo Eo, eo Eo, eo Eo, eo Gorputza mugitu Eo, eo Odola garbitu Eo, eo Zugaz maite mindu Eo, eo Zugaz maite mindu Pausoz pauso Aldapan gora Basorik basoa Aldapan bera Basorik basoa Zainondo tapado Eskultura araro Kaleak edo mendiak Zerratzen gaitu gehiago Aldapan gora Basorik basoa Aldapan bera Basorik basoa Zainondo tapado Eskultura araro Kaleak edo mendiak Gernikan
Bikaina! Ederra! Aurrean dauzkat. Oraintxe bertan bukatu tentxegonen eta bernan. Ez zara da mutuko. Zuen antzokia beteko dute. Ziur baietz. Ez. Lasai. Aurrekoan gertatutakoa akats txiki bat izan zen. Teloia errezela. Bai, sentitzen dut. Barkatu. 5.000 euro zor? Bai, noski. Nola ez, baino ez kezkatu. Dantzari hauek aluzinanteak dira. Diruz beteko dizkigute poltsikoak. 5.000 euro baino asko zer aterako dugu, beraiekin. Baina... Nola? Ez eskegi, bai? Aizu... Bai, noski baietz. Ikuskizuna beraz, zuen antzokian estreinatuko da. Eskerrik asko, berdin, plazer batzuekin negoziak egitea. Primeran neskak, itxita dutzen emanaldia. Zehaztapenak aurrego emango izkizuet. Ala maiteak, segi lanean. Ba niri gustatu zaizkit. Ez hain lerri izango, ezta? Material ziztrin horrekin. Ezin dut ezer sortu. Ahotsak, ez duten pastatzen. Beno, miren mirarirenak enduta. Daukan hotxarekin ustut desastre hau, konpondu dezakedala. Nere zuzendari artistiko eta bokal maiteak. Zeon gizuek hemen egotea, justu zuekin hitzein beharra nuen. Puro kutxabana, zuentzat. Nik bai, esker mile. Utzitzi mila esker baina ez dut erretzen. Uita, sobre hori? Ez da ezerrez. Muskalako lortu dizkidan, partitura batzuk baino ez. Beno, nola da 1957 musikala, salmenta lehiati hautsiko aldugu, Patrikak diruzbeteko alditu. Ditugu. Zera gai bat aipatu nahiko niztuke. Ezakin nola esan nahiko delikatu da. Seguraski garrantzi gabeko arazoren bateo gertatu dela, baina diru oraindik ez eritsi. Hori da, eta batzuk oraindik lehenengo hilabetea kobratu gabe dugu. Bai, noski, lasai dena kontrolpean daukat, ez kezkatu. Dagoeneko banketxeko zuzenarekin hitz egin dut eta dena bideratua dago. Beharko? Pazientzia, mesedez, dirua iristear dago. Noski iritsiko dela, gaur banketxean insistiko. Zuek segien saiatzen alfombra gureak agurrak. Pentsa, lehenik... Bilbo, gero... Londres, eta azkenik... New York! Broadway! Ikusten dut. Bueno, oraindik lan asko dago egiteko. Aukeratutako talde honekin, ez dakit nik. Beno, hobe genuken txaiatzera joatea. Txotxolo zaude gaur, Gogoratu, Broadway! Bai, inozoak. Ea bengoz Rodrigok banketxean egin beharreko gestioak arindu, dirua transferitu, eta hemendik alde egiteko aukera dugun. Txotxolo hauek erraz engainatuko ditugu. Txuma!
Rodrigo, nire banketxigo bueneko zendari maitea. Zer moduz eskutartean duguna? Primeran, transferentzia egin egoneko. Maletak prestatzen ari naiz. Zeinen ongi, nik dagoeneko kantu irakaslari eman beharreko eman diot hitz egin ez ezan. Hor txiki bat igozokeak entzea, baino errezakoa da ergel hauekin ganatzea. Zu arduratu egazkin bilateak erostiaz. Eta maleta bukatu, Tabernan ikusiko gualkar. Hauai, zain dugu. Gaizkirago, bestela historioak ez du koherentziarik. Utzi hori zegoen bezala. Badakit, Estra urtarren inbasio bat izan zela idazten badugu. Ez esan txorakeriarik, denbora galtzen ari gara. Ez da ziren germaniarrak izan. Ez dakit, informatu beharko ginateke baina ez dugu denborarik. Kiroia ez dugu inoiz bukatuko, 1927 musikala bukatzea, ezinezkoa da. Informazioa, ubikoitza.martziano.net horri aldea hemen txedut. Iker Jimenezen web horria da. Inquietante, ez da? Mesedez, azkeneko estena falta da. Ez jarri urduri eta jargaitezen serio. Garrantzitsuena. Azkeneko estena. Ai, ama ez zaitez zer Niri bai, Plutoneianoak izan daitezke 1957 musikaleko familia salbatzen dutenak. Tematia zara gero estela lurtarrekin. Ixo, beste txorakeria bat, ama ikagarren naia da. Zentra gaitezen, Gernikarekin lotura izan behar du. Beraz, estela lurtarrak fuera. Historiara lotu beharra daukagu. Hori, zentra gaitezen, bestela intzan etorri, eta ez dugu azkeneko estena aukata izango. Bai, zentra gaitezen. Baina ideia bat ematen bakoitzean desesperatu egiten zara. Nire ideia baztertzen duzu eta ez duzu konponbiderik ematen. Nahikoa da. Ei, norbait dator. Zuzendaria. Ez dut uste. Bukatuta dugu ekipo? Bueno, bai, halako zerbait. Ai, ama... Ai, ama, zer? Ez esan ez duzuela amaitu. Bai, azkeneko zertzeladak falta zaizkio. Egun pare bat behar ditugu. 2 egun, ez gehiago ez da gutxiago ere. Egina duzuena eramango dut. Aktorak aukeratuak daude eta zerbait eman barko niek ikasten has daitezen. Estraultarrak dira konponbidea. Zera zuek kasuik egin nahi. 2 egun bakarrik. Ai, ama urduritzen hasia naiz. Hasia? Gidoia seginetik zabiltza horrela. Zure ideiek ez dute zorroztasun historikorik. Utzi niri. Nire ideiak entzungo bazen dituzte, utzi niri. Zure ideak entzungoa genitu, hau asko zere luzeago izango litzateke. Gernikaren duintasuna jokoan dago. Utzi niri. Azken estena orain bukatu behar da. Testurik gabeko biruro kaleratuak. Isladezagun errealitatea. Fidezagun gure arteko eztabaida. Ez nagados, estraultarren ideia bikaina da. Hau, ongi egin behar dugu. Historiara lotu beharra daukagu. Soilik utzi niri. Ja bederatzirun eta 21 amasei, zigna bat, 7. Estraultarrak egon ziren planetan. Berriz ez. Xo, egan zerutik benetan, ovni batetan iritsi ziren antzan. Inbaditzeak gure planeta haien lana. Inbaditzea. Konpondu. Babestea. Ezagutzeak gure planeta haien lana. Zabat batean, egun batean, zuntzitu zuten herria. Eta lurtarrak opa botatzen Gernikan. Da Gernikarrak astele batez korrikan. Horrela sepultatuko da musikala. Ez dudogi. Ei, zer izara? Ez ditu zure txorakeriak gehiago jasen Mikelek arrazia dauka, izan lotu beharra daukagu. Zaspergarria. Ez unarretaz nire proposamena. Ui, aztu zait, ez zaiz oroitzen presiopean.
ideia badu nire butu barnean. Gogotan, baina ez daki nola eman bukaera. Ui, ze ideia! Inspirazioa etortzen bazait, zure ideia pikutara. Zure hautik astakeria bota duzu, nire ideia hautatu beharko dugu. Mugizaitez eta txorakeriak utzi entzun hori. Utzi niri. Injustizia. Hori da! Ixo! Nire lagunak lasai gaitezenez. Historia liburu hontan zer dugu. Germaniarrak egan, italiarrak ere, hau hondamendia. Jartzazu gidoian. Espainolak beraz kanpotarren laguntza zeruan. Idatzi ongi. Memoria historikoa, ikarez memoria. Beia hori ez dago argi. Hey, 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 hey! Zure hautik astakeria bota duzu. Gidoia osorik bukatu behar duzu. Mugizaitez eta txorakeriak utzi entzun hori. Utzi niri. Utzi niri. Utzi niri. Utzi niri. Utzi niri. Nik ezin dut zuekin lan egin. Bata, ez nila saitu eta bestea estelurtarrekin obsesionatuta. Zer uste duzu, nazkatu dagoen bakarra zu zarela, gaurko zaski dut. Ez duzue benetako talentoa baloratzen. Agapita Iturralde, Zuloaga eta Maria Iturralde, Zuloaga, Gernika. Zer da zabiltza, Laia? Hola, hauek margotzen? Ez, abesten zuten. Beno, bai, baina eta zer? Ba ez duzu bat ere gaizki egiten. Pasa brotxa. Duela urte batzuk esan bazenit, onartuko nizuke. Ahots asko galdu dut geroztik. Nola? Bai, koroak urtetan zehar zuzendu izan ditut. Baina, horiek beste garai batzuk ziren. Ziur, orain dugun kanta irakaslea, baina begiteko gaitzarela. Badakiztun orden ez da? Kontako banizu. Ezagutzen alduzu? Bai, hainbat musikaletan zuzendu izan dut. Baina, holtza utzi eta kantu irakasle bezala sartu da. Baina, zalzuen esan hainbat lehen abeslarinetan aritu gintzela, ez dakitzen bat musikaletan? Baizera, kontatzen duenaren erdia gezurra da. Uala, txampon baten truke, iki milikiliklik, inbokatium, batek dakietan hemenka musikaletan parte hartu du. Eta guztietan protagonista izan zela Diogo Gelek. Dena gezurra. Gezurra. Sarean dagoen informazioa oso erretzela aldatu daiteke. Musikal horien erdietan ere ez dagon. Eta inbokatium eta batek dakin, paper txiki bat besterik ez zuen izan. Harrituta zen duzu. Ni izan nintzen bere zuzendari bokala bi musikal horietan. Aizu, zuzendaria konturatzen bada, hau bukatu gabe dugula, jai dugu. Beste hol bat behar dut. Bertzikla zazur dagoen hori. Biltegian ez aldago gehiago. Zuzendariari materia eskaera egin diot. Baina dirudienez produktoreak ez du dirurik askatu oraindik. Oraindik txundituta nago zure altxarekin. Baizera, ez zaitzez pasa. Zakiz zergatik, baina kanta irakaslea ez zait gehiagik gustatzen. Ui, zortziak, ni banoa. Hemen ez digute ordu esak sartzeko adina ordaintzen. Ondo da, ni gailtuko nez bukatzen. Bera arte. Ei, papera dagoeneko ikasi duzu. Bai, asteburu hontan ez dut besterik egin.
Hori bai, abestiekin zezela egiten ari zaidan. Ba nire protagonista papera eman diate, Xabiren ama. Ah, ba, zorionak. Mila esker, ez da hori sufriz tokatzen zaigu. Merezi zuen, aze kastina, ikusi zan bazenute. Zu ere sartu alzara, edo... Bai, sartu da, influentziak ditut zer uste duzue. Guazen Emiliano. Tipa horrek ezer gutxi kantatzen duela uste dut. Ei, Mikel, eta zuk, ze paper lortu duzu? Ba, gidoien agertzen da, 2 paper lortu ditu dela. Sabi zarra eta sabi gaztea. Akats bat izan liteke. Eta gidoia gaizki badago? Ez, pertsona bera omen da. Hasieran agure, gero gazte. Agureak gazteetan gertatutakoa kontatzen du. 1927 urtean, hain zuzen ere, bombardeak eta gertatu zenean. Hortik musikalaren izena beraz. Interesgarria, bestuario aldaketak. Orain, ulertzen ditut nire pertsonaiak ba. Uste dut, herritarra eta merkatuko pertsonaietako bat izango naizela. Ei, badator! Neri presarik ez, isilik. Egunon guztioi, espero dut zuen paperak ikasiak ikatzea. 5. estenatik hasiko gara. Ea, zu Mikel, etorriena. Badakizu zerta zuen estena, za? Baiet uste dut. Gu ez gara estrenanetan sartzen ez da? Ezakit, uste dut Xabi Ameriketan dagoeneko estena bat dela. Guk Soligarikako estenetan agertzen gara. Baltzatoz testuare pasatzera, ez zait buruan sartzen. Noski. Ene. Ea, zu Xabi, hartzailanetan dagoen Gernikarra, Zur Ameriketako baserrian zaude zuratzei lankide batekin. Irratian, zaindu hau txameserez, Euskal Herriko eta Espainiako egoera asko gertu dela entzuten duzu. 3, 2, 1, ekin! Espainian eta Euskal Herrian egora latza dago momentu honetan. Ardiai jaten matera noa, lagundu kaldidazu? Itxoin, igo volumena. Moztu! Baina zer dau? Zuk ustal duzu norbaitek sinetza itzakela? Energia behar dut! Non demontri duzu burua? Eta zu irrati horri sinesgarritasun gehiago, mesedez! Leku beretik berriz ere. 3, 2, 1, ekin! Espainian eta Euskal Herrian egora latza dago momentu honetan. Ardiai jaten matera noa, lagundu kaldidazu? Itxoin, igo volumena. Moztu! Ez dago modurik. Zure familia hil dago liteke. Eta zu orain pitxi? Landuko dugu bio bakarrik. Ala ezagun estena, 7. Aurrengo estena zure amaren eskutitza jasoko duzu. Dena okerera joan dera diraziz eta zure amak esandakoari kasurik egin gabe, Euskal Herrira bueltatzea erabakitzen duzu. Tori eskutitza. Barkatu! Ez dut 8. estenako nire zati ulertzen. Eta zen nahi zuzuk oraindik ez gara iritsi horra eta. Baina zera, azalduko aldirazu? Ea, zer gertatzen da, pelma. Arazotxoak alditu zure lagunak edo. Hori, ez altzenen bikaina. Benoe, bai noski bikaina da, baina batzuetan ulermen arazoak izaten ditu. Entzaian nago. Zer? Orain? Ongi da. Banoa. Hala. Ei, nora doa Mikel? Mikel, nora zoaz? Inora ez, arazo larri bat konpondu barra dut. Bertu duzu? Ongi da, guazen urrengoarekin. Mikel, maletaren bila. Baina Mikel... Mikelek aldegin behar izan du. Arazo pertsonal bat duela uste dut. Horrela zagon txaiatzerik. Kelgabe, ezin da mobida borrera atera, tronko! Hau ez da entxaiatzeko modua. Entxaiarrela ustea ere abisatu gabe, ezin dugu aurrea jarraitu. Kantu entxaiora pasako gara. Zigor, mesedez. Nire txanda maitiak. Koru formazioan. Errepikatu nirekin. Bat, birun. Baina, zer dau? Ene. Nere belarriak. Berriro. Bat, birun. Hautsko kapena falta da. Ikasi ezazue miren gandik. Ez dago,
Ni bezalakorik. Ez dago bera bezalakorik, esan dizuet. Ai, zehantza duzu nirekin zura dina nuenean. Talento hutsa. Neskak, mutilak, entxegoa zuekin bukatutzat ematen dut. Sudur puntan jartzen zaizuena, egin zazue. Total, ez dut pena merezi. Total, baina zer uste du honek? Ez dugu bat ere ongin pastatzen. Ez zait, gizonen lanekiteko moda gustatzen. Entzaiatzea aspergarria da. Oso, duen talentoarekin eta hain alferra. Behar bezalako zuzendari bokal batekin asko zoben pasatuko genuke. Gue partetik pizkait jarreko bagenu, tipo hau ez naben gantzatzen, no kapitxo, badakizu. Artisten barkera noa, haize pixka bat hartzera eta gero tabernara, nardokara jolastera. Norbeta lator? Ez zaigu gaizkito horriko. Gozen maite der. Zurekin goaz? Handiamo parkera orduan. Artisten parkea gure bigarren etxea, Zer kezkatzen zaitu? Ez dut epaiketaren kontu garbi ikusten. Bai, ni ere urduri nago. Abokatuaren dei bat jasuten jaen nengoela, eta gozak komplikatzen ere dilea zioen. Epaiketen emaitzak postaz bialiko dizkugutela izter. Bueno. Zergatik ez gara akrobate mimon ikuskizuna ikustera joaten? Despejatzeko modu on bat izan liteke.
zein bidia. Ikusten ditudan bako izan, haiek bezala saltokaritzeko gogoak etortzen zaizkit. Amets bat, besterik ez. Ba, niri zure buruak ematen dit inbidia, Magi. Zailtasun guztien gainetik irrifar bat duzu aurpegian. Haupa, Mikel, Ei, baina zer egiten duzu ez zuek hemen? Akrobaten numeroa ikusten egon altzarete? Buah, zezaia ezta? Bai, deskonektatzeko beharra genuen. Horaten joan zara antxaiotik horrika batean. Zuzendaria nola jarrien ikusiko bazenu? Buah, txabal! Beno, hori orain nire arazerik txikiena da. Zerbait larria gertatu da edo? Zera, epaiketa. Zi orden ongi di joala. Bai, lasai egon. Baguk osorreta gatozen txaiotik. Kantu irakasle ziztin horretaz kokoteraino gaude. Nazkagarria da eta haize pixka eta hartzera etorri gara. Artisten parkea, leku magikoa ez da? Txikiak ginenean, ze momentu honak pasa izan ditugu hemen guraso eta mamarekin ez da? Niri, akrobata mimon ikuskizuna, ikustera tortzea, biziki gustatzen zait. Nire ametsa, haiek bezala saltokaritza da. Amets bat da, mimoek egiten duten antzera, airean gora eta bera, hori da nire ilusioa. Amets bat da, gure txikitako desira hura, heldu arrakastatxua, jasotzen txalo zaparradak. Amets bat da, ez delako erreza, lana eskatzen baitizu egunero, eta esfortzua, baina lortzea ez da ezinezkoa, bihotzean benetan badago zure naia edo desioa. Amets bat da. Ausardia jokatu behar da, edozein beldurren kontra, ez etxi eta segi aurrera. Eta amets bat da, gure bihotzetik sortutakoa, gure naia edo gogoa, itxaropenaren motorea. Amets bat da, ez bete izan duzuna, eta beldurrak jota ez zara ausartu, ahalegintzera, baina lortzea ez da ezinezkoa, bihotzean benetan badago zure naia edo desioa. Amets bat da. Magi, zure ametsa egin nola bertu duzun ikustea, nire esgarria da. Zure irudimenak ez du mugarik. Badale, gure ametsa lortuko dugu. lehenago edo berandago, gure aukera iritsiko da. Ziur naiz. Amets bat da, Gure bihotzetik sortutakoa, gure naia edo gogoa, itxaropenaren motorea. Amets bat da, gurpilaunkian nagoelako, jauzik aritu ezin naiztelako, nire munduan ez dut amore emango. Amets bat da, amets bat da, irudimen aztiargia hunkitu, mimoak bezala jauzi katitu, nire mundu ondan ez naiztel barritu, irudimenarekin dena betetzea posible da.
Tabernarakoaz, ba zatozte. Pixka bat gehiago geratuko gara hemen. Ongi da, namaste. Lasai egon, dena ongi aterako da. Hala espero dut. Aurrera aterako gara. Beti bezala. Haze martxa dramagon entsaioetan. Gaurko saioa, mortala izan da. Zuzendaria, gainera egon da. Ba aldugu estrena diratarik. Ez dakit, baina niz zuzendaria nahi kurtur ikusi hot gaur. Horregatik ote, nire txanda. Egia. Entzun dudanez, musikalerako dirua ez omen da iritsi. Ez esan? Zerbitzaririk ez aldago hemen. Ba, noa! Zuku bat behar dut. Ara, nolatan zu hemen. Besteat niretzat, marakuja. Zuek ere nahi alduzue? Ez, mila esker. Horrengandik ez da dirurik ere. Puf, enteratuko zareti. Entzaioko momenturik onena. Earra! Ez alduzu esan, dirurik ez dagoela musikalerako. Ez altzuten tipo hori kaleratuko, ez da? Entzun dut, atretzokoak materialik gabe geratzen ari direla. Latza. Begira nortzuk dauden hemen. Gure artistak. Hemen nago zuen ikuskizuna finantzatukoen banketxeko zuzendariarekin. Egunon! Lan bikainagetan ezaretela entzun dut. Entsaioak ongi ez da? Ezaz, du kamera eta alfomurrarria gaurpegiak ongi entxatzeaz. Bai, dena primeran, ez dakizu zeinen ongi abesten duten. Zuk zer dut esateko, ea? Nik, ez. Lasaitxo, ez du merezi. Segi zuenera, merezu zuatxena, hainbeste entsaio. Zerbitzari, duzun whiskyrikonenko, 2 trago. Gauza asko du espatzeko aur, ez dela? Aizue, eta maleta horiek? Egia, non baitira doaz? Ator jabaian horik ikusita, suposatzekoa da, neska, zuen ondorioak atera. Nik dagoeneko lan sumenetan sartu nahi. Ahalko bat nahi, bizkarrak zaindu. Zer ospatzen arituko dira? Auskalo, bosta sola, eta zu pikutara! Nahikoa dugu zuen txaiotan aguantatzearekin. Ui, maitiak, lasai aldorretatik. Bertatik ez nazue berrirori ikusiko, eta produktorea segurenik ez da ere. Oien nora te doaz. Uste dut ez direla fidatzekoa. Zer darabilte eskuartean. Haien begirada ez da garbia. Hemendik alde egiteko. Artista hauek inusente hutsak dira. Hawaii zain dugu. Eta nik prestatuko plana primeran atera da. Diru guztia dagoen otras ere todo barkatxetik gore kontuetara. Txumermana bikaina da, ezin du kalerik egin. Erraza izan da, erabaki hartzea. Sobre hau, diruz josia dago. Nire buruan, ideia bakarra dut. Aberastu eta bizitza zaldatzea. Kakazarra, hemen zer gertatzen ari den badakidala uste dut.
Aintzan eta gidoilariak abisatu bat ditugu. Bankura diru atreatzea joan, eta zuzendarak eta txumak elkarrekin alde mutera esan didate bertan. Hemendik alde egiterako azti guztiarekin. Ezin du gandiara etxauit, eta dut azbuz proiektarekin aurra jararekin. Nora te doa. Ei, zuei ere, mezure itxe zaizue. Bai, zuzendariak urgentziaz etortzeko adierazi digu. Begira, bilera urgentea, gidoilarien bulegoan 15 minututan. Nik bakit, ziur estraurtarrak gidoian sartu nahi dituela, eta zuei espaziontzi bat eraikitzeko eskatzen izuela. Fijo. Bai, nabunianoak ez? Erotuta zaude. Bai, botatzen dituztenak, haiek izan daitezke. Hori txorakeria. Beti tontakeri berdinetan zabiltza. Ez zara konturatzen hori gertatzea ez dela posible. Nonde montre dago zigor? Esan izuen etzela fidatzekoa. Kezkatuta nago. Eskerrik asko guztioi hain azkar etortzeagatik. Segurazki ezakizu zergatik bildu zaituztean. Ez da lurtarik ez dirubienez. Ideia oraindik mai gainean dago. Bota behingoz, estena oraindik bukatzeko dugu. Horretara noa. Hori dena alde batera utz dezakezue. Azkeneko estena, aurrekoak, eta baita atretzu guztia ere. Produktorak eta banketxeko zuzendariak diru guztiarekin alde egin dute. Zer? Indako lana pikutara. Bai, honekin jarraitzea, ez du merezi. Etxita, nik ezin dut gehiago, gure esfortzu guztia, badoa pikutara. Lana, ametsak eta desirak, egindako guztia, utxaren urrengoa. Idoia sortu, eten txaiatu, atetzuariki eta margotu, lana guztia, utezakegu zergatik jarraitu. Egin dugu lana pikutara aldoa, haualaba, bukaida. Arazonen aurrean batu bargara, Nibanoa, jarraitu ala ez, pentsatu beharra daukai. txaropen ez ezagun galdu, gure indarrak batuta, atera dezakegu. Lana, gogoz egin barko dugu, saia gaitezen batera, esfortzuak merezi du. Beldurrak kendu eta sinistu. Dirua lortu, tartuak sartu, gure lana da hori ez da ahaztu. Ez amore eman, aurrera egitea da bidea, eta margo hauetza horiek gaera. Jarrean bezala aurrera txaten, erabazia mobiazten duzera.
musikara. Denok elkarrekin 1957 musikala aurrera ateratzea lortu dezakegu. Zin dugu Gernikarriaren memoria galtzen utzi. Herri baten duintasuna jokoan dago. Arrazoi guztia duzu. Zuek prest zaudete. Estresa, kanpora, kontatu nirekin. Ulertuta, ez urtarren ideia baztertuta. Ba orduan, askaitezen. Zuek azken estena hori itxezazue. Mikele, zu nirekin. Nikolas, bukatu ezazu estenografia. Ni arduratuko naiz partiturak birpasatzeaz. Musikal honek aldaketatxo batzuk behar ditu, eta aldaketa ederra eman behar diogu. Gaur, arratsaldeko 8etan, entsaio gelan. Beraz, mirariri papera aldatu eta Maiterri eman. Hori da, beste kontu bat konponduta. Gehiago aldaude. Kororako abeslari gehiago behar ditut. Beste kastin bat, ez daukagu dirurik. Ez, ideia badaukat buruan. Zeri buruz? Gero esango dizut. Gidoia bukatu dugu, eta estral urtarri gabe. Primeran? Lan bikaina. Baina, zera, estena zuzendari bat behar dugu oraindik. Eta dirua, eta aktoreak. Bai, baina denon artean erabakiko dugu finantziazioa nola lortu. Eta aktoreena! Ara, hemen datoz. Aizue, produktoriak diruarekin alde egin du. Badakigu eta dagoeneko konpontzen ari gara. Lasai, ez larritu, dena kontrolpean, momentu. Alde egin dute. Dute? Nola alde egin dutela? Nortzu. Bai, dute, banketxeko zuzendaria beraiekin konpintxatuta zegoen. Eta kantu irakasle ere, ankerorek saldu egin gaitu. Banengoen bani, inbokatimoen gauza bere egin zigun. Zintzilik utzi gintuen zerbait hobea atera zitzaiolako. Dirudinez asiatik konpintzatuta zegoen, produktoreak eta banketxeko zuzendariarekin. Kontatu nirekin, barruan nago. Primeran, estenen entxegoak zure kontu beraz. Baina orain, gauzak beste modu batera egin behar ditugu entxegu bokalei dagokienez. Guztiak nirekin, ideia badaukat buruan. Nola gustatzen zaidan, neska honen energia. Zta erotuta ere. Bestera, ez. Gu ere? Ai bai, nire ideia gustatzen zait, zer moduz nire biberratoa? Nikolas, etorriana, zuetzara libratuko. Bestera, ni, ere, ez nola, ez dakita beste nahi ez mesedez. Nik erakutsiko dizuet, 3 arau dira jarraitu beharrekoak. Koru formazioan mesedez. Esan dudan bezala, 3 arau dira jarraitu beharrekoak, besterik ez. Errepikatu nirekin, lehenengoa afinatzea da. Afinatu. Bigarrena, arnasa aldez aurretik prestatzea. Zuek? Arnasa aldez aurretik prestatu. Oso ongi. Eta 3. diafragma ongi erabiltzea. Diafragma ongi erabili. Eta noski, sentitu! Orain, arreta mantendu, eta entzun. Entzun lehenik, ez izan beldurri, hurbil zaitezte, ikasi arauak, betetzen badituzue ongaterako da. Ahotskordak berotuta soinuak kanpora, sentitu. Teknika erabili, sentitu.
da benetako soinu polit bat ematen. Zuez. Ez zaitez izkutatu, Nikolas. Ergatik lotxa, erakutxa, hotxa. Ni ez nahi zai. Ez nahi zausartzen. Zaila. Ez, entzun esan duena. Irarabak jarraituz eta sentituz, ahotsaterako da. Hori da laguna. Urbil zaitezte, saiatu behintzat. Animo! Gorputza. Ahoa. Mingaina. Hori da. Musikalan kantatzeko ikasi behar da. Teknika errespetatuz ahotsa kanpora. Basuak. Altoak. Sopranoak. Batera. Entzun alduzu? Abestu dugu. Bai, 4 segunduz abestu duzuen. Eta ez duzuen gezkegin. Baina lan egin behar da oraindik ekipo. Jarrai dezagun. Sentitu. Emaiozue gurra. Zuek? Sentitu. Gogoz kanpora. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, bai, zaila. Nik ez dut maila. Ezaztu aukeratu erregistroa. Ez. Ikusten? Ez. Kanpora askatu. Sentitu. Bikain ekipo, zein zen lehenengo araua? Afinatu, afinatu, Bai. afinatu, afinatu, Hori da. Ozenaga. afinatu, Ozenaga. afinatu, Ozenaga. Bikain. Nora ausartuko da bigarren araua ematen. Zuez. Hori da. Emaiozu. Arnasa aurretik prestatu. Ez da entzuten. Arnasa aurretik prestatu. Oso ona. Orain, egiozu hirugarrena. Arnasa aurretik prestatu. Itzela. Nikolas, etorri ona. Emaiz hirugarren araua. Baina beldurrik gabe. Ni ziur desafinatuko dudala. Diafragma erabilia zuzentzea Hori da, mantendu hor. Ondo da neskak, zuen txanda da. Diafragma erabilia zuzentzea gehiago lortzen da. Horai zuena da, soprano maitea. Diafragma erabilia zuzentzea gehiago lortzen da. Bata zareten neskak, afinatu bihatzetan, ekin. Diafragma erabilia zuzentzea gehiago Hau da jaikoaren soinua, baita zu barruan duzuna. lortzen da. hiru arau hauek jarraitzen badituzu, ahotsa barnetik atera daiteke. Zara radia! Sentitu,
Wala! Harmonia bestea lortu dugu! Mundiala! Bai, ikaragarri izan da. Ez nekien, hain ongi estu nezakenik flipatzazu, kolegi. Primerako lana, egundoko soinu atera diozu gorari. Teknika pixka bat aski da, esan dizuet. Edo norka beste zake. Edonork. Paperak banatu zituena, etzen oso fin ibili, mirarirekin. Ezakit nik talentu antituen kantatzeko. Zuk erabakitzen duzu. Aukeratu nahi duzu neska amaren paperarako? Oso argi dut hori dagokion paper hori. Maite der. Ezagutzen duzu amaren papera? Nola ez ba, lehenengo egunetik dakit, ze aukera ona. Azkenean, betidanik nahi izan dugun aukera bietako batentzat. Eta zu? Negatik lasai. Lehenago do berandago nire aukera bitxiko da. Orain, aprobetxatu. Horrelako konfiantza bultzada bat bazen nuen Maite der. Aktoren eta paperen banaketa, konponduta. Baina barkatu, serio jarri bara daukat orain ekinpo. Kontu laz bat dugu orainik konpontzeko. Honek ez du bateritxura honik. Dakizuenez, dirurik gabe gaude. Eta musikalara ateratzeko bururatu zaidan irtenbiderik egokiena, bakoitza beraldetik diru pixka bat jartzea litzateke. Zer diozue? Arrazoi duzu, dirurik gabe, ez bestuarorik, ez atretzorik, ez tantzokirik ere. Orduan, guk dirua jarri behar dugula proposatzen ari zara? Musikala aurrera ateratzeko modua bada, kontatazu nirekin. Nirekin ere, eta nirekin, baina inbertsioa berreskuratuko dugu noizbait. Arrisku ekonomikoa da, antzoki ez badugu betetzen, inbertsioa ez da berreskuratzen. Orduan denak ados. Ez badago besterik? Nigatik bai. Mikel, zer diozu? Zurekin konta dezakegu? Ba, zera, oso polita da Gernikan gertatutakoa kontatzeko, baina dirurik ez badago, jarraitu ala ez, pentsatu beharra dut. Behar familiarrak ditut, eta hau ez da sostengarria niretzat. Mikel, baina zu gabe? Sentitzen dut, ulertzea espero dut. Laizter emango dizuet erantzun bat. Ikusia duzu? Eskutitz bat ere zaio. Eskutitz bat? Zer hartzen du? Bere gurasoek istripu bat izan zutela dio hemen. Hilda daude? Kastina alako zerbait aipatu zuela uste dut. Dirudienez, orain dela 12 urte gurasoek istripu bat izan eta bertan hil ziren. Baita arreba gurpelo alkian gelditu ere. Ez esan, wow, hau movida. Ez duke bere larruan egon nahi. Entzun. Epaiketetan urteak daramazte eta epaitegiaren azken eskutitza da hau. Eta gainera, istripuagatik ez dete indemnizaziorik emango. Hene, orain ulertzen dut dena. Lan bat topatu barra dauka familia mantentzeko. Dirua bardu bere arreba zentzeko. Lagundu barko nuke. Ideia bat dut.
Ze, polita, eman jozu txampon bat, Mikel. Bai, ona, tira, txampon batengatik. Zer duzu? Gaur bertan epaiketaren eskutitza iritsi zaigu. Eta zer? Irabazi dugu, ezta? Indemnizazio ordenduko digute, ez dala? Azteko ez dakit non sartu dudan. Uste dut galdu egin dudala. Baina zer zioen? Zoritxarrez... Zoritxarrez zer? Ez... Nola izan daiteke? Baina ustripo ez denaita tamaren eurroa izan? Asegure etxeak ez du eroriko hartzen, eta gurasen ardoa bekeria izan zela dio epaileak. Ba beste rekurtso bat, jarri! Magi, zentratu, ez dago zer egiterik. Hau azkeneko errekurtsoa zen. 1927 musikala, utzi behar dut. Zer? Gainera? Eta mamak eskatutakoa? Biziki trezituko da. Zuen ilusiarekin? Magi, produktoreak diruarekin alde egin du, eta karrekinumiko guztia talde teknikoak eta aktorek bere gain hartu nahi dute. Gure baldintza ekonomikoak ez daude arriskatzeko moduan. Lan bat bilatzeko beharra nago. Dirua etxeran eman barra dukagu. Nola uste duzu bestela zure botikak eta monaren ordaintzen direla? Izugarri zaila egiten ari zait erabakitzea. Amonaren ametsa bete eta Gernikaren istera kontatu ala lan bat bilatu. Ez dakit zer egin. Badakizu hemen hauzula, ezta? Zalantza erraldoi batut aurrean, lanon bat bilatu ala, amets bat betetzea, amaman nahi dut arro egotea, beharra ere asetzea. Amets bat zaila den nire erabakia, soldata bermatu ala egin antzerkia, bihotza eta burua nire baitan, borrokan alegia. Ta zu hor mantentzen zara irribartxu, maite zaitu. Gauzak zeiak jartzen badira, ondoan horbait behar denean, begiratu aurrera. Hemen nauzo, erabaki gogorra, zu nire lehentasuna, ezaztu sekula. Hemen nauzo, hemen nauzo, historiatik sortutakoa, hemen nauzo, hemen nauzo, hemen nauzo. Ikusia duzu? Eskutitz bat ero izaio. Eskutitz bat? Zer hartzen du? Duela 2 urte bere gurasoek istripua izanetan bertan ez ziren. Bere arreba gurpiraulkian geratuz. Eta gainera, istripuagatik ez diete indemnizaziorik emango. Orain ulertzen dut dena. Lan bat topatu beharra dauka familia mantentzeko. Dirua behar du bere arreba zaintzeko. Lagundu barko genuke. Ideia bat dut. Mikelek gure laguntza behar du. Diru gabe berak musikala utziko du. Zergatik ez jarri du. Denon artean banatuz gargarindu. Lagundu bat dugu ados. Mailegу bat eskatuko dugu. Gure gurasoi eskatu. Noski. Mikel, nola edo ala lagundu behar dugu gau. Gure artean laguntzen ez da gara, nork egingo du. Bizitzan ondokari laguntzen ez behar diogu, zer geratzen zaitu. Gernikaren memoriaren proiektua aurrera atera behar da. Mikel, ez zuen bakarrik. Gutako inor, ez dago bakarrik. Gutako inor. Gutako inor. Inguruko inor. Inor ez bakarrik. Dos, aurrera. Berezik orain, gauzak ez giratzen zenean. Elkarri lagundu, anean, txarrean. Mikelek arrebarekin egiten duena adibide bat da guretzat. Elkarri lagun. Marko, Zurekin gaude, Mikel. Elkarri lagun. Lagun.
Mikel, gurekin konta ez dakezu. Ez duzu zertan produkziorako diru jarri behar. Pentsa ezazu mesedez. Bihotz ez aukeratu behar duzu, Mikel. Aita eta mei zirenetik hor izan dugu ama beti. Sinetxe zure buruan. Ikusiko duzu, dena primeran aterako da. Ez nago ziur. Zu eta mama zareten hilentasunak, eta ezin dit bestei niri dirustatia jartzen utzi. Ongi egonen gara. Jendeak ez dezala gure aitonari Gernikan gertatu zitzaiona aztu. Haien duintasuna jokoan dago. Segi eta gozatu esperientzia. Hemen nauzu. Aktorak dagoneko aldatzen daude. Eta estena bat baino zai ufaten saiatzeko. Eta Mikel oraindik ez etorri. Gutxienez, hitzartutako dirua guztiek eman dute. Eta oinarrizko gastuetarako badugu. Mikelen arazorako ordezko bat bilatuko dugu. Horrek lasaitzen nau, baina nor? Nor ikasiko du paperain azkar? Kastinak berriro ere, ez dut horrelakorik berez ere pasa nahi. Ez, badakit nork hartuko duen bere papera. Ziur zaude, Entsaio guztietan egonda, eta paperak iaburuz dakizki. Balago beste aukerarik. Niko, berri honak, zu izango zara protagonista! Nor? Ni? Noski. Baina, zakita besten eta aktore bezala da sekulan aritu. Talde, denak prest. Aldaketak izan ditugu paperen banaketan. Banengo emani damutuko zinetela. Papera bueltatuko dira zuertza, ama ni izango naiz nola. Iso arroputz hori. Mikelen papera, nik hartuko du. Berak. Hau ez da bidezkoa, izaruet duzue taldean, eta ez duzue batera aprobetxatzen. Gora miren mirari! Ez dute gero ulertzen. Egon lasai. Bai, Aintzanek esan duen bezala, Nikok hartuko du bere papera. Baina orain, 7. eszenarekin hasiko gara. Zuzendari, zure txanda. Entzun duzu ezta? 7. bombardeaketa gertatua dagoeneko. Mikel Ameriketatik iritsi berria, bere familiaren bila dabil desesperaturik, bertan dauden pertsonai asko bezala. Denak zuen lekutara. 3, 2, 1, ekin. Ikusten duzu nire familia, Aurea Legarreta. Uste zure salbo daudela. Jose Piñero Lozabal. Javier Gardoki, Javier. Moztu! Sentimendua mesedez. Zure familiaren bila zabiltza. Leku beretik berriz ere. 3, 2, 1, ekin. Ikusten duzu nire familia, Aurea Legarda. Uste zure salbo daudela. Legarda, Legarreta. Utzi niri, erakutsiko dizut. Ez eta ez. Zugan konfiantza dugu, saia zaitez berriro. 3, 2, 1, ekin. Ikusten duzu nire familia, Aurea Legarreta. Uste dut paper hori niri daukidala. Eskerrak. Mikel, hemen zaude. Mikel, banik, bueltatuko zinela. Hemen zaude, maite zaitut, zukerrik asko. Ei, nahikoa da. Hemen nago, bai. Amamak zion bezala, ez ezagun gerrinkarrein duintasuna galtzen utzi. Oraindik ezin izango du nire aportazio ekonomiko egin. Hala ere, zuen artean onartzea espero dut. Nola ez ba, entsaioak desastre hutsak izan dira joan zarenetik. Besoak irekita, diroaren gatik ez zaitizkatu, konponduko dugu. Egia esateko gauzak ez dira oso ongi atera. Diruaren kontua ahaztu, gure kontu. Gogoratu, hemen gaude. Batek ezin badu, taldeak. Hori da, taldeak, denbora gutxi eta lan asko egiteko. 7. estena, denok prest! Hei, Mikel, zorte hon, urduri. Ezin duzu imaginatu. Antzokia beteko aldugu? Ea beteko duzuen, antzokia lepo dago. 1900 eta 37 musikalak arrakasta izango du. Lortzeko zorian zaude, Mikel, amama ahar egongo da zurekin. Benetan, amama etorri alda. Nola ez?
Ezin du momentu hau galdu. Ez duza kamerinora zuagurtzera etorri nahi izan? Zu baino urduriago dago. Emozionatua dara mazte osoa. Aitonaren eta Gernikaren memoria, bizirk maten du behar duzue musikal honekin. Lora hauek ere bere partez ekartzen dizkizut. Hau presioa. Gogoz lan egin dut gero. Hemen baimenik gabe ezin inor egon. Mirarre bada. Berdin zait. Lasai, Mikel, aretora joango naiz. Amama zein egongo da eta? Ongi da. Bukaeran ikusiko du elkar. Kaka mordoa? Arratsaldeon. Ikuskizuna astera doa. Eskatzen dizuegu mugikorrak itzaltzeko. Era berean, gogorarazten dizuegu jende orok galarazia duela leku honetan argazki eta bideokamerak erabiltzea, zuzendaritzak baimendutako pertsonek izan ezik. Eskerrik asko. Ezin dut Ameriketara joan. Orain bizi berria hartzaia atzerrian, zezaia den irria. Nire herria utzi beharra, faltan botako zaituten ama. Gernikako piper freskoak Kilo bat, erdi bat, emaizkidazu bizaku Merkatu zeguna, garaitasuna Hortik datoz begiratu zerura Maniarra Trikadenak gordelekuetara Korri
airetik badatoz, airetik datoz. Zerutik, Germaniarrak datoz badatoz. Zerutik, nazionalak datoz badatoz. Zerutik, italiarrak datoz badatoz. Airetik datoz, airetik bazen emerdik. Ai amatxo, ai amatxo. Ai amatxo badatoz, zirren gaude zutatu gaitezen ongi, ongi, ongi. Gauza oiuak negarraka utamena. Egi zapaldua txakuta bolokara. Non daude nire akoralarte. Hautik emendik, bautikoan ikuskotik. Javier Garrita? Tura esan gaudela. Josefina Zorozabal. Javier Gardoki? Javier? Herriko historia ongi ikasi, bizirik mantendu, berriro gerta ez dadin. Javier Gardoki, Josefina Sorozabal. Auregi Olegarreta, Katalina Maria Luz Guerro, Agirre Amabi urte, Francisco Aranzea, Eskato Erre bat, Mila 1937ko apirilaren 26an, 100 biktima izan ziren Gernikako herrian. Hildakoak, familia desegituratuak eta herri oso baten negarra izan ziren gerratearen ondorio. Gernikan gertatutakoak euskaldun guztion bihotza hunkitu zuen. Halako injustiziak berriro gertaz daitezen, gertatutakoa ezin da ahazten utzi. Maria Santa, Bilbao Uniona, Beitatia, Kandidalia, Agure bate, Gorkuntzenean, Ketelin Zabarrena, Barrena. Arapita iturrale, zuloaka eta Maria Iturralde Zuloaga, Gernikan asko gorputzatik, neskato ere bat. Gure identifika ezin dira, Gernika. Gernikak jasandako erasoa ezin da berriro gertatu. Inoiz ere ez, inon ere ez. Eta hau lortzea gure eskuetan dago.
Konta dezagun gertatutakoa, zabal dezagun istorioa, ez dezagun Gernikarren duintasuna galtzen utzi. Ezin dira berriro ere Gernikak gertatu. Gure betebehar morala da, ez beste inola. Itzela, publikoa harritutzi duzue. Benetan? Mundiala izan da. Azkenik, lasaitasunez, arrakasta mundiala izango da 1927 musikala. Zer esan da mamak? Mamak, negar batean eman du brasoa. Zein harro nagoen zutaz, Mikel. Dena zuri eta lagunei esker izan da. Ezin izango nuke hau bakarrik egin. Amets bat, egi bihurtu dut. Amets bat esan duzu? Amets bat da. Esta
etorkizuna, agur esateko ordua. 4 urte izan dira hemen lagun hauen artean, orain gure bidea hasiko da hemendikat bihotzean betirako gure familia. Emana dugu barnean dugun sentimendua, hori da gure buruak jakin beharrekoa. Gugarenaren zati bat hemen geratuko da. Where it begin, I can begin to know when, but then I know it's growing strong. Wasn't the spring